Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan erroen arteko eragiketak praktikatzeko pare bat adibide prestatu ditugu. Lehenengo adibidean, erro baten erroa daukagu eta biderketak eta zatiketak erroen artean, bai? Egingo dugun lehenengo gauza, biderkagai hau erro barruan sartzea da eta errokizun guztiak berreketa moduan adieraz, bai? Beraz, bi hau erro barruan sartzeko bikarratu, bider, bi, bai? Biderkatzen dugu errotzaileagatik. Lau hau berreketa gisa bi berbi eta 8 hau bi berriro, bai? Orain, erro baten erroa egiteko, gogoratzen duzuenez, egin behar duguna errotzaileak biderkatzea da, bai? Beraz, bi bider, 5, 10 eta erro barruan daukaguna berrekizun berdina duten bi berreketen arteko biderketa denez, berretzaileak batu egingo ditugu, bai? Bi gehi bat, 3. Eta gainontzekoa dugunez zera edatu, odan utziko, bai? Bueno, orain dakizuenez, aldako eragiketak egiteko, errotzaileak berdinak izan behar dira. Beraz, errotzaile komunera laburtu behar ditugu. Horretarako, 2, 3 eta 10 multiplo komunetako txikiena aurkitu behar dugu, bai? Eta zein da hori? 30, ezta? Beraz. Errotzaile gisa 30 idazten dugu eta moldatzen ditugu erroak. 30 zati 10, 3, 3 bider 3, 9, beraz 2 ber 9, 30 zati 3 10, 10 bider 2, 20, 2 ber 20, 30 zati 2 15, 15 bider 3, 45, beraz 2 ber 45, bai? Orain, biderketak eta zatiketak egin ditzakegu, izendatzailean 2 ber 9, bider 2 ber 20, 2 ber 9, eta errotzailean orain dugu, bai? Eta, orain, erroen propietateak erabiliz, erro hauek oidan adierazi ditzakegu. Eta zatiketa hauek, bai? 9 berreketa moduan idatzi ditugu, beraz, berreketen propietateak erabiliko ditugu, 29 ken 45, 16 da, beraz, izendatzailea oidan edituko litzateke eta izendatzailean bat, bai? Orain, egingo duguna, zera da, arrazionalizatzea, bai? Erroa izendatzailetik kentzea. Horretarako, bai zenbakitzailea, bai izendatzailea biderkatuko dugu, bider 30, erro 2 ber 14, bai? Zenbakitzailea be, bat bider
30, erro, bi, ber, 14, eta bata jartzea ez da beharrezkoa, bai? Zer gelditzen da izendatzailean? Bi bat, bai? Ze 30, erro, bi, ber, 16, bider, bi, ber, 14, bi, ber, 30 da, bai? Eta erroa eta berretzailea deuseztatzen dira. Izendatzailean, hau 30, erro, bi, ber, 14. Hau simplifikatu dezakegu, bai? Zati bi egin dezakegu. 30 zati bi, 15, erro, bi, 14 zati bi, 7. Bai? Erro hau simplifikatuz. Errotzailea baino txikiagoa denez, ezin dugu biderkagairik atera eta hau izango litzateke adierazpen simplifikatua. Bai? Gure lehenengo adibidearen adierazpen simplifikatuena. Bigarren adibidean, emango dugun lehenengo urratsa aurrekoan bezala, biderkagai hau erro barruan sartzea da. Bai? Horretarako, bider, bi egingo dugu, bai? Beraz, isa, ber, 8, bider, isa. Eta izendatzailea, jau, erro isa, bai? Zer gelditzen da errokizun gisa zenbakitzailean? Isa ber 8, bider isa, isa ber 9, eta erro baten erroa egiteko, errotzaileak biderkatzen ditugu. 3 bider 2, 6. Aurrekoan bezala, zatiketa hau egiteko, errotzaile berdinak behar ditugu, beraz, 4 eta 6-ren multiplo komunetako txikia aurkitu behar dugu. Eta zein da hori? 12. Beraz, errotzaile gisa 12, 12 zati 6, 2, 2 bider 9, 18, 12 zati 4, 3, bat bider 3, isa ber 3, isa kubo, bai? Orain zatitu dezakegu, bai? Amazortzi, ken 3, 15, beraz, 12, erro, isa, ber, 15, erro hau simplifikatu dezakegu, bai? Zati 3, 12 zati 3, 4, 15 zati 3, 5, eta holan geldituko litzateke adierazpena simplifikatuta, baina ikusten dugu berretzailea, errotzailea baino handiagoa dela, beraz, biderkagaiak atera ditzakegu errotik. Eta zelan geldituko litzateke hau? Isa, erro, lau, isa, lau, erro, isa. Hau izan da guztia, gogoratu, bai web orrialdean eta YouTubeen jarraitu jakindun.